gure katalogan ia 6700 erregistroen informazioa eskaintzen da. Aipatutako hiru gai guzti horiek hartuta bai, bertsolaritza, oskotasuna eta kantu improvisatua. Eta horietatik ba 1000 baino gehiago sarean eskuragarri daude. Guretzako hori aurrera paso oso importantea izan da. Sarean egotia ezinbestekoa iruditza zaigulako, ba gutakagun bilduta genuen informazio eta eduki guzti hori partekatu eta zabaltzeko, ezta, erabiltzaileei eskaintzeko.